Ikusmiran han eta hemen. Loiolako santutegia. Santutegia Urola bailararen erdian dago. Mendiz inguratuta, Azkoitia eta Azpeitia artean, azken honen lurretan. Eneko Lopez Loiolakoa, San Ignacio Loiolakoa, 1481an jaio zen, eta 1556an hil zen. Basilika 1728an inauguratu zen, eta 1889an santutu zen. Sarrera multzoaren alboetan bi zutabe salomoniko daude. Ate nagusiak Libanoko zedro zurezkoak dira, eta instalazioaren gainerakoa kaoba egurrarekin osatzen da. Kupulak 20 metroko diametroa eta 50 metroko altuera ditu. Basilikak estilo barrokoa, txurrigerezkoa du. Loiolatarren oinetxea, santutegiaren bihotza da. Izan ere, santuaren figura eta eraikin hori goraipatzeko asmoz eraiki zen santutegi osoa. Oinetxeak garai feudalera eramaten du bisitaria, Oñaz eta Loiola familiaren garietara. Arkitektoak Carlo Fontana eta Ignacio Ibero izan ziren. Ezagutzen ez baduzu edota azkeneko bizitatik denbora asko pasatu bada, ez da momentu txarra, animatu.